Azken 10 urteetan, aurreko 50 urteetan baino gehiago aldatu da mundua. Iraultza digitalak guztia eraldatu du. Eta hain zuzen, teknologiaren laguntzaz bihurtzen dira ideiak gauzak aldatzeko gaitasuna duten errealitate. Kontua ez da bakarrik etorkizuna irudikatzea, ura sortzea baizik. Eta hori da gure egitekoa. Teknalia gara. Ikerketa eta garapen teknologikoko zentro bat, enpresa bakoitzarekin kolaboratzen duena, lehiakorragoa izan dadin, inpaktu bat sortuz, haren balioan eta negozioan. Izan ere, teknologia, BPG bilakatuz lortuko dugu elkarrekin etorkizuna sortzea. Eta horrek izen bat du, Inspiring Business. Eta nola lortuko dugu? Gure bikaintasuna eta espezializazioa dira gakoak. Baita bezero bakoitzarekin empatizatzeko dugun gaitasuna ere. Horri esker, egin dezakegu lan, bertako eta nazioarteko eragileekin, negozio bakoitzak behar duen irtenbide teknologiko egokiena eraikitzeko. Eta horrela, proiektu bakoitzean, arrakasta lortzeko. Teknologia zari gara, baina pertsonen balioak egiten du Teknalia. Talentua eta ikuspegi partekatua duen talde bat gara. Pertsona sortzaileak, ausartak eta proaktiboak. Beren lanaren emaitzekin eta bezero bakoitzaren premiekin konprometituriko pertsonak. Gure implikazioa erabatekoa da enpresa guztiekin. Gure laborategietan haien prozesuak, sistemak eta produktuak ebaluatu, ziurtatu eta balioztatzen ditugu. Oraina aldatzeko gai den teknologia garatzen dugu elkarrekin. Eta Teknalia Venturesen bitartez, haien igeigeri balioa ematen eta bere negozioari azten lagunduko diogu, ikerketa, enpresa kudeaketa eta inbertsio taldeekin lotuz. Enpresekin batera etorkizuneko erronka berriei aurre egiten lagunduko digun lan egitura. Dagoeneko eskuartean ditugun erronkak, gure bezeroentzat irtenbideak eta negozio aukera berriak garatzeko. Teknalia, IGGGBA aldaketa dela badakiten enpresen bazkidea da. Teknalia gara, eta enpresen potentziala bultzatzeko gaude hemen, dakigun modu bakarrean. Inspiring Business.